Arratsalde hon. Hemen, a ber, solasaldi bat egitzea. Solasaldi bat? Nik uste dut auzo guztiak alkartuta lan egin behar duela. Prozesu hau, hortarako, udaletxeak eta barrio, auzo horrek, eukudalia, partizipazio gehiago alkarrekin. Baina ez gera gu barrio bakarri, zateik, beste grupo batunga basarritarrak, beste grupo batungo dira, beste egizar. Eta danak egiten bagadu zoze herriantzako, asko irabazita daukagu. Gupe Aparizio auzuan, lortu duguna prozesu honetan izan daia hartu eman sendoagoak eukitzia udaletxiakin. Alde hortatik ikusten jendia pixkanak hasiko dela lantaldetan sartzen, eta bakoitza bere aportazioa, holan txikia eginez, ideiak emanaz, ero harremana sortuaz, eta urretxoentzako lana egiten azken finean, ez? Oso dakoa lan zurekin. Eta nik usten dut hortik urretxok abantzatuko dola asko. Nire esperantza behori da, zabaldudan bide hau existeia. Legealdi aldaketa bat baldin badau, prozesu hau jarraipen bat izatea. Ez izateko lan bat lau urtetan ingo dana, eta hortik aurrera gelditu, eta herritarrek ez dugula eukiko non gure iritsirik eman, ero non lanik ez? Eta momentu honetan diruik ez dago. Baina badaukau voluntadea. Voluntadea diruik lan egiteko. Eta herri lan egiteko gure herrian alde. Eta nik gure barrian alde, gure auzoan alde. Nik ustet zuk eta nik oso ahoz dela alako guztetan. Proba, Jose Mari. Beste bate arte. Eta ondo segi. Bai, berdin.